bueno, comentaba que las personas que estéis presencialmente en Bizkaia Aretoa tenéis un servicio de traducción simultánea, tenéis un aparato físico en el que podéis pulsar el canal 1 para activar el servicio, y las personas que están en casa, dentro del programa que se colgó en los apartados web de tanto de Biltzen como de Ikuspegi, tenéis un enlace específico al lado del título de la presentación que se va a desarrollar ahora, para tener también la posibilidad de disfrutar de la traducción. Vale, orain bai, egun on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko Miguel egindako aurkezpenagatik. Hitzaldi honi esker zerbait gehiago dakigu diskriminazioari buruz, baita bere aurrean dauden jarrerei eta pertzepzioei buruz. Eta, bueno, hurrengo hitzaldirako Irune Ruiz Ziarreta daukagu gurekin, Iraide Fernandezen ordez, gaixotasuna dela eta. Irune soziologian eta merkatu tekniketan da lizentziatua. Horretaz aparte Euskal Herriko Unibertsitateko soziologia bigarren saileko irakaslea izan da urtetan, eta lan esperientzia handia du ikerketa aplikatuaren arloan. Horretaz aparte ere, Euskal Immigrazio Behatokiko ikertzailea da, eta gaur hemen dago gurekin aniztasuna eta diskriminazio Euskadin, diskriminazioaren inguruko jarrerak eta pertzepzioak izeneko ikerketa aurkezteko. Gure partez, Irune, eskerrak eman dizkizugu egindako ahaleginagatik, eta Iraide ahalik eta azkarren senda daitezen espero dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Imanol. Egun on guztioi eta ongetorriak izan zaitezte Ikuspegiren aurkezpen honetara. Oraingo honetan, Ikuspegitik Euskal Herritarrok hainbat diskriminazioen aurrean ditugun jarrerak eta pertzepzioak jasotzen saiatu gara. Beraz, laburki baldin bada ere, ikerketaren emaitzaen aurrerapen bat aurkeztuko dizuegu orain. Zein izan da gure helburu nagusia ikerketarekin? Helburu orokorra Euskal Autonomi Erkidegoko biztanleek aniztasunari buruz dituzten pertzepzioak eta jarrerak ezagutzea hainbat eremutan. Halaber, Euskadiko diskriminazioa neurtzea, pertsonen arteko diskriminazio praktikak kontutan hartuta. Ikerketarako kontutan hartuko ditugun hiru dimentsio funtsezkoenak ondokoak izango dira. Diskriminazio instituzionala, egiturazko diskriminazioa eta pertsonen arteko diskriminazioa. Emaitzak eman hasi baino aurretik, guretzako ezinbestekoa deritzogu gure abiapuntua zein den azaltzea. Eta ikerketa honi lotuta bizi izan ditugun erronkak zuekin partekatzea. Gaur egun arte, dakizuen moduan, Ikuspegi immigrazioaren euskal behatokia izan gara, baina ikerketa honekin egia da pizka bat haratago bota dugula, eta gizarte realitatean gertatzen diren beste hainbat diskriminazio eta privilegio kontutan hartzeko ideia eduki dugu. Bide honetan, pausuz pausu, gure ikuspegia intersekzionala izatea nahi dugu. Hau da, kontutan hartu nahi izango ditugu, realitatean ematen diren botere sistema anitzen gurutzaketak, eta beraz, diskriminazio eta privilegio hauek egoera anitzak sortzen dituztenez, hauek aztertu ahal izatea. Baina, gaur ekartzen dizuegun lehenengo inkesta honen emaitzetan eta ikerketan, hasiera urrats gisa egin duguna da fokua diskriminazio iturri ezberdinetan jartzea. Poner el foco en los distintos... Me parece que hay un error técnico. Jarraituko dugu. Jarraituko du? Bai.
Esaten ari nintzena zen, gure erronka, etorkizunerako erronka, bai izango dela ikuspegi eta begirada intersekzional El de sakontzea. tener un punto de vista interseccional más amplio. Baina azaltzen nengoen nola, orain lehenengo urrats batean gaudela, eta egin duguna hainbat diskriminazio mota era banatuan izendatu eta landu ditugula. Hori da argi geratu behar dena. Eta gure erronka, esan dudan moduan, begirada intersekzional ja oso batera bideratzea gure etorkizuneko lanak. Fitxa teknikoari dagokionez, pizka bat azaltzea nola burutu den landa lana, oso lagin handia lortu dugu, 1200 inkesta egin ditugu, etxez etxeko inkesta pertsonalak, 18 urtetik orakoei, laginketa geruzatua eta kuotekin egin dugu. Kontutan izan da, habitat tamaina, adina eta sexua. Ausazko ibilbideen sistema, 34 laginketa puntuekin, 3 lurralde historikoetan, eta konfidantza maila 185 izan da, errorea 2,8koa izan da, oso errore bajua. Landa lanaren data oso garrantzitsua da, horregaitik jarri dugu noiz hasi eta noiz bukatu den landa lana. Hasiera otsailaren 26an izan zen eta amaiera uztailaren 8an. Konfinamendua eta COVID-19aren intzidentzia ezin dugu alde batera utzi, eta orain gaur ez ditugu horren inguruko emaitzarik ekarri, baina egia da gizartearen pertzepzioak aztertzekotan ezberdintasunak nabaritu ahal ditugula epe bakoitzean, beraz txosten finalean bai kontutan hartuko den aldagai bat da, COVID-aren intzidentzia hilabete horietan, eta identifikatuta daudela lehenago egin genituen inkestak eta geroago egin zirenak, argi geratu dadila. Emaitzekin hasi baino lehenago bai oso garrantzitsua da jakitea eta azpimarratzea gaur hemen aurkezten duguna pertzepzioak direla. Hau da, jendeak uste duena eta pentsatzen duena diskriminazioen inguruan. Ez da errealitate objektiboa. Beraiek bere buruan ikusten dutena azaldu digute. Orduan beraz oso garrantzitsua da hau hasieratik argi geratzea. Galdetzen diogunean gizarteari pertsona guztiek aukera berdinak ditugun egoera ezberdinetan edo eremu ezberdinetan, hemen aurkezten dizuedan grafikoan, hainbat eremu agertzen dira, adibidez, etxe bizitza bat alokatzea, lanpostu baterako hautatuak izatea, erantzunkizuneko postu baterako hautaketa bat bebai, legeak ia berdin aplikatzen diren pertsona guztientzako, edo zerbitzuak publikoa jasotzerako orduan, adibidez hezkuntza edo osasuna, danak berdinak garen, edo ez garen, edo diskriminazio motaren bat jasotzen duten. Ia zer pentsatzen duen gizarteak horretaz. Alde handianekin, biztanleek etxe bizitza bat alokatzerako orduan diskriminazio handiena hautematen dute. Ikusten denez, 82,2ak uste du pertsona guztiak ez dutela aukera berdinak etxe bat alokatzerako orduan. Eta horrela, begiratzen jarraitzen baldin badugu, ikusten dugu lanpostuekin erlazionaturiko galderetan bebai nahiko diskriminazioak nabaritzen dituztela. Gero joango gara banan aztertzen, baina azkenengo bai legea aplikatzerako orduan, eta azkenengoan zerbitzu publikoa jasotzerakoan adibidez portzentai txikiena jaso da. Beraz, hezkuntzan eta osasunan bai jende gehiago pentsatzen du ez gaudela hain diskriminatuak, eremu ezberdinetan.
zein ezaugarri gerta daiteke kaltegarria, adibidez, ja oinarritzen bagara etxe bat alokatzerako orduan. Galdetu diegu, ia zein ezaugarri gerta daiteke kaltegarria pertsona batentzat. Hau da, zergaitik ematen den diskriminazio hori. Ikusi daitekenez, erdiak baino gehiagok uste du baliabide ekonomiko gutxi izateak kaltegarria dela. Eta baita ere langabezian dauden pertsonak. Ikusten dugu 42,4%ak esaten duela. Baita atzerritarrentzat ere sarritan prekarizatutako lan nitxoak direla eta askotan etxebizitza bat alokatzeko edo kontratu bat eskatzen dizutenean edo zer, gu suposatzen dugu egoera horiek direla eta zailtasun handiagoak pertzibitzen dituela gizarteak atzerritarra, hijitu izatea edo musulmana edo beste erlijio batekoan izatea. Eta etxebizitzari dagokionez hau, gero lanpostu baterako hautatoa izaterako orduan aztertzen dugunean, bebai, ze diskriminazioak eragiten dute. Kasu honetan, ikusten denez, hijitoen herria da diskriminatuena, nabaritzen dutena. Aurreko kausuan bezala, atzerriko jatorriko biztanleak ere nabarmentzen dira bigarren postuan, eta gero beste ezaugarri batzuk ere agertu dira berriak, adibidez emakumea izatea. Hemen agertzen da, 26,4%ak diotena. Eta baita ere adineko pertsona izatea. Ja lan munduan sartzen garela, erantzunkizuneko postu baterako hautatua izateko aukera, ezberdina ikusten dute bebai, adibidez, emakumea izatea ona pasatzen da lehenengo postura, lehen ikusi dugu lana aukeratzeko lehenengo aldian agertzen zala, baina kasu honetan emakumeari lehen aipatutako kristalezko sabaia edo zuzendaritza postuetarako sarbidean emakumei egiten zaien diskriminazio espezifikoa onartu aldugu imaginario kolektiboan dagoela. Erantzunkizuneko lanpostu bat eskuratzean, pertsonak diskriminatzeko arriskua izan dezaketen beste ezaugarri batzuk, bebai, jatorri atzerritarra edo hijitua izatea da. Eta aldagai horiek gainerako esparruetan ere agertzen ziren. Gaixotasun mentala, hemen lehen aldiz agertzen da, kasu honetan ezaugarri garrantzitsu gisa. Lege esparruan, ikus daitekenez, lehenengo agertzen da baliabide ekonomiko gutxi izateak. Honek ere diskriminazioa ekar dezake, ikerketa honen arabera. Baita atzerritarra edo hijitoa izatea ere. Eta hemen lehen aldiz, trans izatea pertsonak diskriminatu ditzakeen ezaugarri gisa agertzen da lege arloan. Hemen, zerbitzu publikoa jasotzerako orduan, berriro ere, gutxiengo etnikoak eta baliabide ekonomiko urriak dira zerbitzu publikoetarako sarbidean diskriminazio gehien eragin dezaketen ezaugarriak. Eta ja galdera generalagoa egiten baldin badugu, Euskadin oro har oso ohikoa, nahiko ohikoa da diskriminazioa eta tratu okerragoa edozein arlotan, honako arrazoi hauek direla eta, grafikoa ordenatuta dago eta ikusi dezakezuenez lehenengo barran agertzen da gizartearen 48,8%aren ustez jatorri etniko ezberdina izatea diskriminazioaren arrazoia dela. Ildo beretik, 40%a nazionalitatea azpimarratzen du.
Gaixotasun mentalak garrantzitsuak dira ere diskriminatzeko arrazoiak aztertzerakoan, 151aren ustez. Baita ere, baliabide ekonomiko gutxi, desgaitasunak edo adina azpimarratu behar ditugu ere. Beste muturrean, biztanleriak sexu orientazioa eta joera erlijiosoa ikusten ditu diskriminazio jokabidetan ohikoenak ez diren arrazoien artean. Hemen galdera berdina, sexuaren arabera gurutzatuz, ematen digun erreflexioa da, markatuta dauden diskriminazioetan, emakumeek oro har sentsibilitate handiagoa erakusten dute aipatu diren diskriminazio guztietan, baina modu esanguratsuan, gizonek baino neurri handiagoan, desgaitasunei, sexuari eta itxura fisikoari buruzko gaietan. Beraz, hor, markatu ditugu gehien bereizten diren erantzunetan. Orain, biztanleek hautematen dutena hitz egiteari utziko diogu eta bizi edo sufritzen dutena hitz egingo dugu. Hau da, zuzenezko esperientziak eta jasandako diskriminazioei buruz. Galdetzen digunean pertsona bateri diskriminatuta sentitu alden arrazoi horietakoren batengatik, hemen dauzkagu jasotako emaitzak. Sexuari dagokionez, biztanleriaren 10,5%ak sexuagatik diskriminazioa jasan du. Portzentai hau altuagoa da emakumeen kasuan. Bigarren postuan adinagatik biztanlerian 6,5% diskriminatua izan da. 100 hau ere altuagoa da emakumeen artean. Baliabide ekonomiko, gero gurutzatu ditugu datu batzuk jakiteko zeintzuk diren, adibidez nazionalitatea agertzen denean zer gertatzen ari zen, eta diskriminazio mota batez ere Afrikarren kasuan ematen da, Magreb eta Afrika eta Latinoamerikarren artean. Baliabide ekonomiko gutxi izateagatik, biztanleriaren 3,3% diskriminatua izan dela, diskriminazio hori horretan sakontzerakoan ohikoa da atzerriko jatorria duten pertsonen artean, eta baita pertsona homosexualen eta bisexualen artean, eta logikoki diru-sarrerak txikiak dituzten pertsonen artean ere. Obesitateari dagokionez, 2,6% dira, baina aipatu beharra dago 30 eta 40 urte bitarteko pertsonak direla gehien bat eta diru-sarrera txikiak dituztenak. Erlijioa 1,2%, baina nabarmena da 100 hori handiagoa dela Errumaniatik eta Magrebetik datozen pertsonen artean. Baina erlijio ez katoliko eta goi mailako ikasketetako pertsonen artean ere. Berriro ere, galdera honetan gurutzatu dugu sexuarekin ikusteko emakume eta gizonen arteko erantzunetan ezberdintasunak zeuden ala ez, eta grafiko honetan emakumeak dira, logikoki, sexuagatik, adinagatik eta haurdunaldiagatik diskriminazio handiena jasotzen dutenak. Gainera, azterketa sakonak erakusten digu diskriminazio hori lan eremuan gertatzen dela. Orain arte, diskriminazio zuzenaz hitz egin dugu, orain zeharkako diskriminazioa, hau da, zenolako diskriminazioak behatzen ditugun. Ikusten dugun diskriminazioari erreparatuko diogu. Hemen, berriro ere, jatorriarekin eta naziotasunarekin zerikusia duena da ohikoena. Sexuan oinarritutako diskriminazioa ere agertzen da.
Hemen biak alderatuz ikusi dezakegu nola geratzen den grafikoa, zeharkako diskriminazioa eta diskriminazio zuzenaz hitz egiten dugunean. Eta normalean ikusten duguna portzentai handiagoak nabaritzen ditu erantzun batzuetan. Adibidez, baliabide ekonomiko gutxi izateagatik nabaritzen den diskriminazioa, gu ez dugu oso era berean bizitzen, baina bai ikusten dugu. Beraz, horregaitik ezberdintasunak. Baita ere, erlijioagatik edo sinesmen erlijiosoengatik bai nabaritzen dugu diskriminazioa ematen dela, baina gu jasotzen duguna ez da hain handia. Eta horrela, ikus dezakegu banan bakoitza. Salaketen inguruan, informazioa oso garrantzitsua eta baliogarria da, baina jasotako emaitzak pizkat pentsatze buelta bat ematekoak. Galdetzen dugunean diskriminazioa jasan duten pertsona guztietatik zenbatek egin duten salaketa, 5% soilik erabaki dute salaketa formala egitea. Hala ere, 1% hori handiagoa da Afrikako biztanleen artean eta baita desgaitasuna duten pertsonen artean. Gero galdetzen genien, zergaitik ez duten salakaterik ez jartzeko arrazoiak zeintzuk ziren. Eta gehien bat agertu den erantzuna izan da ez duelako ezertarako balio. Eta baita ere normala eta ohikoa delako hori gertatzea, eta ez zelako oso larria beste erantzun mota bat izan da. Datu hauek oso kezkagarriak diren bi errealitate islatzen dute. Alde batetik, justiziak arazoa konpontzeko duen gaitasunarekiko mesfidantza somatu da. Eta baita ere, nola diskriminazio ekintzak normalizatzen diren. Edo naturalizatzen, ez? Hau beti esaten dutenea, ez du ezertarako balioa, normala edo ohikoa da. Bi errealitate hauek kontutan izan beharrekoak dira. Eta azkenik, jarrerak, ez? Gu dauzkagun jarrerak, aztertzeko, ohiko modu bat izaten da galdetzea pertsonei erosotasunaz bizi diren kolektibo batean, ala ez, auzoan, ez? Zu nola nork eukiko zenuke auzokide eta nork ez. 3 kolektibo nabarmentzen dira. Deserosotasun handiena sortzeagatik. Eta dira, ijitoak, atzerritarrak eta bereziki musulmanak. Beste galdera bat gure jarrerak neurtzeko izaten da bebai pertsonen interakzioak edo erlazio sozialak nolakoak diren galdetzea. Oso interesgarria da galdetzen dugunean talde ezberdinei buruz sortzen diren interakzioak. Adibidez, interakzioa handiagoa da baliabide ekonomiko eta atzerritar gutxiko pertsonekin. Baita, desgaitasuna duten pertsonekin ere. Sare edo lagun taldeetan presentzia txikiena duten kolektiboen artean, ijitoak eta beste erlijio bateko pertsonak daude. Ijito jatorriko pertsonekiko laguntasun ehunekoa ere basuagoa da emakumeen, adin handieneko pertsonen eta ikasketa basuagoak dituzten pertsonenen kasuan. Eta beste erlijio batzuetako pertsonei dagokionez, elkarrekintza ere baxuagoa da emakumeen kasuan eta adineko pertsonen kasuan. Beraz, honekin, 3 begirada horiek aurkeztu ditugu, bai
gure pertsepzioak, gizarte moduan, gure bizipenak eta gure jarrerak. Eta ondorio moduan, asko esan dugun moduan, asko falta da ustiatzeko eta batez ere diskriminazioan anizkoitza neurtzeko hasieran esan dudan moduan, baina lehenengo hurbilketa moduan eta zuei aurrerapen bat eskaintzeko asmoarekin, aldagai bakarreko eta hasierako azterketa batean, hauek dira ondorio nagusienak, irakurri dudanaren ondorio nagusienak. Pertsepzioen inguruan, zer esan dugu, hautemandako diskriminazioari dagokionez, generalean diskriminazioa nabaritzen dutela, ia eremu guztietan. Batez ere, grafikoak erakutsi duten moduan, alokairu etxebizitza bat eskuratzea da desberdintasun handiena hautematen duen eremua. 82,2ak nabaritzen du. Ildo beretik, esan dugun moduan, lan eremuan ere desberdintasun handiak somatzen dira. Bai lanpostu bat eskuratzeari dagokionez, eta bai goi mailako karguak bilatzen gaudenean. Beste muturrean, 30% uste dute denek ez dituztela aukera berdinak zerbitzu publikoak eskuratzeko. Pertsepzio kolektiboan, eremu bakoitza ezberdina da. Adibidez, etxebizitza eskuratzeari dagokionez, nork dauzka arazo gehiago, gizartearen iritziz, baliabide ekonomiko gutxi dituztenentzat eta gutxiongo etniko pertsonentzat. Kolektibo horiek dira lege esparruan kaltetuenak ere. Azken horiek, batez ere, erantzunkizeneko lanpostuak eskuratzeari dagokionez eta emakumeen kasuan kristalesko sabaiaren pertsepzio kolektiboa baieztatzen da. Galdetu dugunean bizi izandako diskriminazioaren inguruan, zuzenekoa, hau da, esperimentatzen duguna, eta zeharkakoa, hau da, ikusten duguna, bereizten ditugu. Gehien aipatzen diren esperientzia pertsonalak, sexuari, 10,5, eta adinari, eta jatorri edo nazionalitateari dagozkionak dira. Pertsonen alderdi fisikoen eta baliabide ekonomikoekin lotutakoa ere nabarmena da. Eta zeharkakoaren aldean oro har portzentajeak handiagoak dira. Aniztasunarekiko jarreren analizia argi erakusten du gutxiengo etnikoek errefusa handiena sortzen dutela, batez ere ijitoek eta erlijio musulmaneko pertsonek. Eta azkenik, hitz egin duguna, salaketei dagokionez, datuek erakusten dute diskriminazioa ez dela ia salatzen. Diskriminatuta sentitu diren pertsonen artean, salaketa jartzen dutenen proportzioa oso txikia da, 5%. Pertsona horiek salaketa zergaitik ez duten egin galdetzerakoan, ez duela ezertarako balio, 52,3, eta normalena, ohikoena dela 15,3. Erantzun ohikoenak dira. Datu horiek erakusten digute diskriminazioa naturalizatu egin dela eta nolabaiteko mesfidantza dagoela legean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Irune. Ez dakitea galderarik dagoen, zalantzarik. Momentuz ez. Bale, etxean zerbait edo... Bale, minutu bat eta ja gauza pare bat esateko, gogoraraztea kaferik ez dagoela ointxe COVID-eko protokoloagatik, eta hemendi 12:30 hasiko garela berriro, mahai inguru batekin, orduan hemen ikusiko gara emeti gutxira, eta eskerrik asko berriro, etortzeagatik.